Zero bat bi iru lauta osteko denak. Izenak dion gixan dira arruntenak. Duguna zenbatzeko balio dutenak, balio dutenak. Jasotzeko adina dugun ezkentzeko, minusa sortu zuten dena azaltzeko, negatiboak gehitu ziren osotzeko, ziren osotzeko. Ta elkar banatzea denez naturala, pizza bat zein pastel bat zatitu bezala, osoen zatidura da arrazionala, da arrazionala. Gero agertu ziren pi eta errobi, irrazionala da hitzak dio ongi, zatiki gisa idatzi ezin dugun hori, ezin dugun hori. Baina negatiboek sortu zuten sua, errorik ez zutela zeukaten kesua, gehituta osatu zen plano komplexua, plano komplexua.